Iepa lagun ongi etorri lastu txapelean. Kanalera ongi etorri Fallout Shelter honetara eta hasiko gara berriz ba beste partidan bazkenean gure base guztia suntxitu zigutelako eta bar. Beraz, ba bueno, oazen aurrera. Berria, vale, ya se me ha un... Berreunda 6. Vale. Vale. Así que ahora. Orduan hau da lenda bizikoa. Egingo dugun lehenengo gauza, azpian. Hau sortuko dugu. Hau da... S-A duena. Duan. S handiena duena. Sartuko dugu hemen. A ber. Zo joan horra. Baleta. Hau bitarte hartzeko dugu hemen. Terein. Horra. Eso joango zara. Onant. Misioa. Eso es Artur Lenin, así. Horra. Zeingo dugu ba, apur bat azpentsare batzuk bera joan ahal izateko. Orduan, erekiko dugu depuradora bat hemen azpi. Oda. Handi dena duen alenda bizi barrura. Kasu honetan zuzuaz ona eta jarretu godu apur bat hau onant su hor. Eta aquí berando. Vale, modo express. 23%. 23, va en menos, adibidez. Agian zute barat. Era que no tuvo mañana, bueno, no tuvo vale. Amén. Vale, y amén, cierto gato según en conectan. Vale. No está un chapa, hondo. Este emulador, gato. Eskaltzeko leku bat.
Oraingoz horra. Eta jarraituko dugu. Berantzako bide honetan. Amar janari. Eta da, bizkanaka, bizkanaka nivel izigotze. Itzuli. Hor ezin dugu genuen, hor ura. Manuela esterikoko dira niveles eta beste helburu bat lortuko dugu. Eta gero jarriko dugu aspirago. Agian hemen diredo. Dylan Smith zuorengo esorrogatuko zara zu joan horra. Tipitapa, tipitapa. Estiruko dela niveles eta energia berreskuratuko egingo dugu. Eta diru gehiago. Vale, iaren zer daukagun. A ver, txapak behar ditugu. What? Bueno, segunda vuelta en sonda lapsus txiki bat, ez dakit berri hasi beharko garen ala ez. Baina, bueno, ez dakit zertatu den. Ja, bueno. A ver. Vale. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Ura. A ver. Vale, nivel de seguridad. Guazen hau irekitzera. Gura. Egun txapa.
Da... Bueno, hendik ez dakigu zer den, eh. Agian eraiki dezakegu beste bat. Ez. Apur bat itxaron beharko du. Su misio ya un punto de energía, berrogeita mar janari, berrogeita mar ur. Su Juan Horra. Errenderurogeita mar. Pizkanaka jongo da. Ese eta ese da. Oraingoz esea ez dugu behar. Energia gehiago, janari gehiago. A ver. Bat, bi, iru, lau. Hemen jarriko dugu ditugu hauek gero. Berandoago bitartean, hau hemen. Berrogeita marrut. Hogeita bat segundo, bi minutu. Hau nivel izi gara. Zu etorri hona. Zu. Esploratzera eta zu hona. Eta orain. Juan exploratzera. A ver. Su Juan horra eta su Juan horra.
Zuez. Zu, Juan Ona. Janaria ya o... Naiz arriskatuko. Sendu gore zuntzitu. Baina, gure nortuko dugu. Gardugu txapa gehiago. Este bat. Minutu bat eta piko hau. Bueno, bakoitzak egin behar duena. Eta lortu behar dugu, hau. Lehen bai lehen. Txapak lortzen. Joateko eta ere ikuntzak jago egiten. Nibel ezigo da. Eta masi segundo. Masi segundo. Leister janari gehiago izango dugu. Energia sortu. Ez hori. Kaka. Eso. A ver. Eso lo que hago en el mendic. Chapa. Udapen.
Bueno, denbora gehiago handa daitezke hor. Onda berrogeita mar. Onda hogeita bost. Urrengoan hogeita bost. Onda hogeita sortzi. Zue jarraitu hor zuen lan egiten. Laizte erogeita hor gehiago. A ver. Claro, tú puedes en una costa. Ez, nahiz arrezkatuko. Bueno, lagunok, hau izan da dena. Espero du gustoko esan zaizuela, torrengoan gehiago, hau.